Gaurkoan gastronomi zientzien fakultateko inaugurazio ekitaldira etorri gara. Ea zer nolako pintxoa jaten ditugun, eta hala ez bada prestatuak etorri gara sukaldean laguntzeko. Gastronomiari eta elikadurari eskainitako lehen fakultate europarra inauguratu du Donostian Mondragon Unibertsitateak. Euskal Herriko gastronomiaren ospea kontuan izan da, nazioarteko sukaldariak prestatzera animatu da. Esparru berri batean lanean hastea, eta gure eredua eta gure filosofia eta egiteko modua bertan gauzatzea, eta baita ere nazioarteko oihartzuna duen proiektu bat garatzea. Eta nik uste dut hirurak importanteak direla unibertsitateantzat. La materialización de un sueño sentido, trabajado, esperado por muchos. Ekitaldiak oihartzun handia izan du, gonbidatu ezagun askorekin. Asturiasko printze-printzesak inauguratu dute eraikin berria. Gure desioirik berroenak proiektu berri honetan. Mila esker eta zorrenak. 56 ikasle jaso ditu plater pilatuen itxurako eraikin berri honek. Goi mailako ikasketez gain, masterrak eta formazio iraunkorreko programak ere eskainiko dira. Baskulinaria hau izango dela eskaparate bat mundu guztian, eta biharko sukaldea baskulinaritik ateako da. 4 ardatzen inguruan antolatu dute prestakuntza. Sukaldea eta aretoa, negozioaren kudeaketa, zientzia eta teknologia, eta kultura eta artea. Aquí van a tener la posibilidad de ver esas técnicas, de tener una buena gestión, que es cada vez más importante porque al fin y al cabo el restaurante es una empresa y también el tema de la investigación que tanto se mira ahora y tanto se trabaja, ¿no? Entonces yo creo que lo que va a hacer es ayudar a ser unos grandes, excelentes profesionales. Baskulinariren helburua da, gastronomi zientzien arloetan prestakuntza eskaintzeaz gain, ikerketa eta berrikuntza ere sustatzea, eta horretarako ikerketa prozesuak lantzen ari da. La investigación es lo totalmente vital para seguir hacia adelante. Gauza bat txarra bakarri daukala, sartu ingehala, eta nahi nuke gazteago izan, hemen alumno bezala sartzea eta ikistea, eta dakigun guztia gaztiai erakutsi, eta nik uste hemen baino beto etzeok egoteik.